Gasteiz, bertako biztanleen ongizatearen alde egiten duen hiria da. Bizi kalitatea gure ezaugarri nagusietako bata. Gure bizi itxaropena munduko handienen artean dago. Gasteizen, 5 pertsonatatik batek 65 urte edo gehiago du. Errealitate horrek hainbat erronka plazaratzen ditu adinekoen zereginaz, interesez eta beharrez. Bakardadea esate baterako. Gasteizen, 75 urte edo gehiago duten 6.900 pertsona inguru bakarrik bizi dira. Eta hoietako batzuk, bakardadea edo isolamentua pairatzen dute. Bakardadeak eragina du adinekoen ongizatean. Loa galaraz dezake, tentsio arteriala handitu, antsietatea eta depresioa areagotu, Alzheimerra izateko aukerak handitu, edo heriotza goiztiarraren arriskua. Bakardade eta abandonu egoera batzuk ezkutuan geratzen dira. Badira oinarrizko beharrak betetzerik ez duten adinekoak, familiaren edo gizartearen laguntzarik ez dutenak, gizarte baliabideak ezagutzen ez dituztenak, edo beren kabuz eskuratzerik ez dutenak. Egoera horiek konpontzen lagundu behar dugu. Gure ingurune hurbilean, osasun zentroetan, botikan, auzoko dendan, gizarte etxean, adinezkoentzako zentro soziokulturalean, pertsonen bakardadea antzeman dezakegu. Nahastuta badaude, triste edo deprimituta, etxetik ateratzen ez badira, etxean bisitarik ez badute, elikadura arazoak badituzte. Laguntza beharrean den adineko pertsonaren bat ezagutzen baduzu, josazu zure gizarte etxeko oinarrizko gizarte zerbitzura. Premiazko laguntza behar badu, gizarte larrialdietarako udal zerbitzuak berehala emango dizu arreta. 010 telefonoan eta herritarrei laguntzeko bulegoetan ere argibideak emango dizkizute, eta nora jo esango dizute. Gasteizko udalean, gizarte politiken sailaren bitartez, adinekoentzako baliabideak eskaintzen ditugu. Garapen pertsonal eta sozialean laguntzen duten zerbitzuak, aisialdiaz gozatzen eta harremanak izaten. Hala nola, adinekoentzako zentro soziokulturalak, gizarte etxeak eta beste udal instalazio batzuk. Edo osasun parkeak. Hoietan, erorketak saihesten irakasten dugu, arriskuak identifikatuz eta gorputza eta oreka zainduz. Segurtasuna zaintzen ere irakasten dugu, iruzurrak eta lapurretak eragozten, edo istripuak eta harrapatzeak. Adinekoak bere ingurunean jarrai dezan, hainbat baliabide dugu, esaterako jantoki zerbitzua, etxez etxeko laguntza zerbitzua, bazkaria etxera eramateko zerbitzua, eguneko arreta zerbitzua, edo adineko pertsonak zaintzen dituzten familiei laguntzeko programa. Norbere etxearen ordezko ostatu alternatiboak eskaintzen ditugu, hala nola zainpeko apartamentuak eta egoitzak. Zailtasun ekonomikoak dituzten pertsonei, argibideak ematen dizkiegu oinarrizko beharrei erantzuteko dituzten laguntzei buruz. Elikadura, etxe bizitza, jantziak, argia, berokuntza. Adinekoekin adeitsu diren hirien munduko sarearen barruan gauden aldetik, konpromiso hartu dugu haiek aktibo izaten jarraitu eta komunitate bizitzan parte hartu dezaten, eta ziur eta sasoian bizi daitezen. Gure erronka da arreta eta baliabideak Gasteizko adinekoen beharretara egokitzea.
azken batean, haien bizi kalitatea bermatzea.